Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ongi etorri Tuterako konpartsara. Eta gaurkoan Tuterara hurbildu gara, Nafarroko erraldoiak saioan, bertan Julen Munarrizekin elkartu gara, bertako konpartsako kideena. Arratsaldeon, Julen. Arratsaldeon, bai. Konta iguzu, noiz sortu zen Tuterako konpartsa? Tuterako konpartsa berria, gaur egun daukagun konpartsa, 1986 urtean sortu zen. Badakigu Tuteran historian zehar konpartsa ezberdin ugari egon dira. Lehenengo datuak 1614 urtean uste dut justo daudela idatzitako lehenengo dokumentuak, eta urte batzuetan egon dira, beste batzuetan ez, baina hortik aurrera egon dira, eta guk gaur egun daukagun konpartsa 1986 urtekoa da. Baituzue zenbait urte, nor bultzatu zuen konpartsa hau? Konpartsa hau erakunde edo elkarte ezberdinek bultzatu zuten, batit bat Nafarroako Dantzarien Federazioa eta Nafarroako gaitero batzuk, herri ezberdinetako gaiteroak elkartu ziren, eta egin zutena zera izan zen. Dohaintzan eman zizkioten Tuterako elkarti bati, La Orden del Volatin elkartea, izan ere, elkarte honek 1975 urtetik, urtean behin, Tuterako jaietan, Santanako jaietan, antolatzen zuelako erraldoien konzentrazio nahiko handia, eta orduan horren lana eskertzeko moduan, edo dohaintzan eman zizkioten bi erraldoiak. Lehenengo bi erraldoiak, gero ikusiko ditugunak, izan zirela Antxo Zazpigarrena eta Juan de la Gerit. Baina dohaintza horrek bi baldintza zituen. Lehenengoa, La Orden del Volatinek aldi berean Tuterako udalari ere dohaintzan
eman behar zizkiola bi erraldoi hauek, eta Tuterako udalak bi erraldoi hauen bikoteak erosi beharko zituela konpromesorekin dohaintzan eman zizkion. Eta orduan dohaintzat bi eman ziren eta beste biak Tuterako udalak ordaindu zituen. Eta honekin... Hoi barkatu. Eta dauzkagun beste bi berriak, horiek 2016 urtekoak direla, eta Arketaseko familia bat, Urzainki familia, dohaintzan eman zizkigun konpartsari, eta guk era berean dohaintzan eman genituen Tuterako udalari. Eta dira gaur egun ditugun 6 erraldoiak. Eta ze helburu betetzeko egin zen guzti hau, eta ekarri dira hemen sortu zen hemen konpartsa bat? Garai hartan, ziren erraldoi batzuk, baina Nafarroan herrialde gehienetan egiten zutena zen kale jiran, biribilketa, kaletik ibili, jendea gurtu eta listo. Baina lortu nahi zena zen erraldoi horiek dantzatzea. Hori herri gutxitan gertatzen zen, adibidez Iruñan, baina Nafarroan oroar ez zen gertatzen duen. Konpartsa berri honen sorreretako helburuetako bat hori izan zen, erraldoiak dantzatzea. Eta orain pertsonekin joango gara, zeintzuk dira komentatu dituzun 6 erraldoi hauek eta zergatik aukeratu ziren? Lehenengo biak esan bezala, lehenengo bi erregeak, hau da, Antso Zazpigarren eta Juan de Labrit, dohaintzan eman zituztenak aukeratu zituzten, eta horien arrazoiak, lehenengoa Antso Zazpigarrena izan zen, Tuteran narko pertsonai oso garrantzitsua izan zelako, Tuteran bizi izandako erregea, hemen zendu zen ere, eta gero hilobia ere Tuteran zegoen San Nikolas elizan, baina aurrerago Orreagako kolegiatara eraman zuten. Eta Tuteran egia esan da, nahiko pertsonai garrantzitsua da, izan ere badu bere estatua eta nahiko garrantzitsua da. Eta horregatik, horietako errege bat, izan zen Sancho. Eta bestetik, Juan de Labrit, izan zen Nafar dinastiako azken erregea. Eta horregatik, izan ziren bi aukeratuak. Tuteran garrantzitsua izan zen Sancho eta Nafarroako azken erregea. Eta gainontzeko erraldoiak? Horien bikoteak, Santxa izan zen, Santxoren emaztea. Ez daude datu asko Santxaren inguruan, batzuen aburuz beste izen batzun ez, baina guk ofizialena edo aukeratu genuen hasiera batetik, eta beti izan da Santxa. Eta bestea Catalina de Foix da, Nafarroako azken erregina, eta hori izan ziren aukeratzeko arrazoiak, hori da. Eta beste bi erregeak, 2016 urtean egin zirenak, hori bai konpartsak aukeratu zituen, izan ere dira Neko Aritza eta Oneka Velázquez Nafarroako lehenengo erregeak. Azken erregeak genituenez, orduan ondo iruditutzi zaigun ere lehenengoak izatea. Orain, erraldoien egiekin joango gara, ze eboluzio izan duzu ere bai zentzunetan? Hau da, hasieran, imaginatzen dut, eman zizkizueten, ez, edo erraldoi horiek, ez daki bai dituzuen daturik norek egin zituzten erraldoi horiek, eta azkeneko hauek ere bai, norek egin dituzte? Lehenengo, sei errege eta erreginak, Jesus Mari Ganuzak egin ditu guztiak, eta jantzkerak ere bai aldatu dira zen, batzuk Jesus Mari Ganuza berarenak dira, eta besteak Amelia Zenos eginenak dira. Eta izan duten evoluzioa, 4 aldiz aldatu dira, 3 aldiz aldatu dira arropaz, 4 arropa ezberdin ditugu, berrienak izan ere zik, Neko Aritza eta Oneka Velázquez, lezen arropak egin direnak dira, ez dira aldatu, baina bestenak bai 3 aldiz aldatu dira, eta gutxi gora bera beti kolore berdinak mantendu dira, baina pizka bat modernoagoak ezen azken finean erdi aroko errege batzuk dira, baina moldatu egin dira hasierako arropetatik gaur egungo arropetara, adibidez pisu aldetik asko aldatu dira, adibidez lehenengo arropak gaur egungoak baino 10-11 kilo inguru gehiago pisatzen zuten, orduan dantzatzerokako orduan ere hori nabaritzen da eta hori hobekuntza moduan edo evoluzio moduan hartu dugu. Zen orain erasoagoak dira dantzatzeko. Eta arropaz gain ere, egiturak berak ere bai lehenagokoak pisutsuagoak ziren, materialei dagokienez, ze aldaketa izan dira lehenagoko erraldoi eta gaurkoen artean?
Berez, aldaketarik ez da materialetan ez da egon, egin dena da hori da, armazoia edo murriztu edo limatu pizkat, hori pisuak entzeko zen hasierako erraldoi horiek asko nahiko pisutsuak ziren eta dantzatzeko orduan ere ziren erosoak. Bueno, erosoak ziren, baina gaurkoak erosoagoak dira. Zenbakietara joz, ze ezaugarri fisiko dituzte hauek, altuera eta pisuari dagokionez? Bai, altuerari dagokionez, erraldoi guztiek altuera bera daukate, 3 metro eta 80 zentimetro edo, eta altxauta, pertsonaren arabera, baina gutxi gora bera, 4 metro eta 10, 15, dantzariaren arabera. Eta pisu aldetik bai egia dela, nahiko ezberdinak direla pisua, adibidez, Sancho Zazpigarrena eta Juan de la Brit 64 kilo inguru dituzte, eta Santxa eta Catalina adibidez 60 bat, eta berrienak, Eneko Aritza eta Eneko Velázquez 59, hortik gutxi gora bera. Erran duzu, erraldoiei jantzia 3 aldiz aldatu diezuela. Jakingo genuk ere bai, zifran ematen zenbat koste zenbat, jendeak imaginatzeko ere bai, ez? Zenbat kostatzen alden erraldoi hauetako bakoitzaren arropa, adibidez? Arropare kontu ez dakigu zehazki zenbat den kostatu egin dena, zen, gu hori ez dugu jakin, zen ere donazio batzuk izan dira, baina erraldoiak bera, bere arroparekin guztiz, bai badakigu datu adibidez, berrienak, esan bezala 2016 garren urtean emandakoak, bere kostu izan ziren 2.000 euro inguru, gutxi gora bera. Hor dago, ez da gutxi, Ez da gutxi, ez. Eta orain koreografiara joko dugu. Zer da dantzatzen duzuena, zuen konpartsan? Gehien bat, dantzatzen duguna dira kale jira edo biribilketak kaletik joateko, eta gero balsak, batez ere balsak eta kale jira. Egia da ere askotan hemen herriberan batez ere jotak asko dantzatzen direla, eta jotaren bat ere dantzatzen dugula, adibidez Tuterako jota. Eta gero ekitaldi berezietan edo beste moduko dantzak dantzan ditugu ez dakit mazurkaren bat edo, baina gehien bat balsak, biribilketak edo eta joten bat. Eta koreografia edo berrikuntza koreografiakoi dagokienez, nola lantzen duzue, nola sartzen dituzue berrikuntzak edo, nola lantzen dituzue koreografiak? Hori entseguetan, hemen biltzen gara entsegatxe dugu, eta guztion artean, ez dakit, nik hau egingo nuke, nik hau, eta guztion artean, polita edo ez dakit non ikusi dut, ez dakit nongo erraldoiei ikusi dut balsao, eta gustatu intzait, probatu dezakegu horren
bigarren pausua edo holan, eta holan moldatzen gara, guztion artean hitz egiten, eta hau sartu du eta horrela. Bada, sorkuntza badu lekurik konpartsa batean, erresa da koreografia berritzaile bat sustatzea? Berritzailea oso berritzailea izan behar da, berria izateko, zeo zer sortzeko zen, azken finean, gaur egun zorionez, lehenago gertatzen esena, lehenago aipatu dudan moduan, gure konpartsa sortu zenean, herrietan oso gutxi dantzatzen zen, orduan, bals gutxi zeuden, eta hor bai berrikuntza dukazen ez zegoen zer sorturik, baina gaur egun zorionez ia herri guztietan erraldoiak daude eta herri guztietako erraldoiak ondo dantzatzen dute gainera. Orduan, klaro, berrikuntzea sortzea erraza ez da, zen azken finean horrek egin espadu, besteak egin du, baina gutxi gora bera hau hartu, beste hartu eta moldatu, nik uste egin daitekeela. Musikariak, badituzue zuen gaitero propioak edo kanpotik ekartzen dituzue? Gure konpartzan gaiteroz gain, txistulariak ere baditugu, baina ez dira konpartzakoak bertakoak. Tuterako gaiteroekin joaten gara beti, baina ez dira konpartza bertakoak, eta txistulariekin gauza bera gertatzen da. Normalean, tuterako edo herriberako txistulariekin ateratzen gara. Normalean, guk dituguna dira hiru gaitero bikote eta txistulariak ere. Eta agendan, nola izaten duzue? Urteko ekitaldiak zeintzuk izaten dira? Gure ekitaldiak ez dira asko, gure ekitaldia dira barazkien festak, herriberan egonda barazkiak oso garrantzitsu dira, orduan apirila edo maiatzaldea badaukagu egun bat, hori barazkien festa dena, eta abenduan ere neguko barazkien festetan ere ateratzen gara, eta gero tuterako jaietan, hau da, uztailak 24tik 30, aurten 31. Eta hauetaz gain, suertatu zaizue trukean edo bertzerrietara joan behar izatea? Bai, daukagu aukera, baina gu ez gara horren aldekoak. Gure ustez, erraldoien berezitasuna ezoikotasunean datza. Orduan, zenbat eta gehiago dantzatu, berezitasun hori edo jendea maite mintzeko edo liruatzeko grina hori galtzen da. Zenbat eta gutxiago atera, gero eta interes handiago. Eta gure ustez, gero eta ohikoak diren erraldoien konzentrazio hauek, pixka bat, bai, sarma edo magia hori galtzen dute. Dudan gu normalean, urtean hori, 9 egunetan ateratzen gara eta nahiko kontent gaude. Egia da, agian ekitaldi bereziren batera edo noizean behin atera gaitezkeela, baina normalean ez gara asko ateratzen horregatik. Orain pixkat zuen konpartsaren egoera gaur egun zein den edo zer nolakoa dena aztertuko dugu. Momentu hauetan, zenbat partaide zaudete konpartsan? Gaur egun, dantzarien eta kilikiak eramaten dituztenen artean, 30 partaide edo izango gara, gehi, aipatu bezala konpartsakoak ez diren, baina beharrezkoak diren musikariak izango direla 15 edo guztira, 45, 50 baita, nahiko txo. Dende parrastada bat. Ensaioak nola izaten dituzue urtean zehar? Urtean zehar, adibidez, barazketako festarak, esan bezala, pirilan edo maiatzan dira, orduan martxoan, astean behin, biltzen hasten gara, festa horiek prestatzeko eta holan, zen azken finean ez da oso festa luzea eta behin ateratzen gara orduan, pizka bat errepasututan, listo. Eta gero, abenduan, gauza bera egiten du, hilabete bat edo bilenago, astean behin. Baina orain, tuterako jaietarako bai, biltzen garela maiatzan eta maiatzan astean behin, ekainean bitan, eta orain uztailan, astelehenetik ostegunera, jaiak hasi da arte. Baina, ikusten dugun bezala, pertsona mordo bat zaudete, konpartsa honen atzean, kostatzen da jendea aurkitzea? Zorionez, guk ez daukagu arazo hori. Egia da, duela zenbait urte, lehenago, bai arazo agian ez, baina zailagoa zen norbait topatzea hori sartu gurekin dantzatzera, eta holan, zorionez gaur egun erraldoien buma edo ez dakit nola aipatu, zorionez tuteran gaur egun, adibidez jaiak erraldoiak gabe ezin dira ulertu, eta egia da tuterako erraldoiak herrian bertan kriston afizioa daukala eta gero eta handiagoa dela afizioa. Orduan gazteak gogotsu daude, albezain pronto erraldoiak dantzatzeko. Orduan guk ez daukagu orain zorionez arazo hori.
Persona bat konpartsan hasi behar duenean, herritar bat hurbiltzen da eta zuekin hasi nahi du. Nola izaten da ikaste prozesu hori? Ba, normalean, bi pertsona mota daude. Ez dakit, aurretik erraldoiak dantzatu dituztenak, adibidez erraldoi txikietan edo beste herrietako erraldoietan edo dantzatu dituztenak. Erraldoiak dantzatu baldin badituzte oso erraza da, entxegoetara hurbildu, pixkat bals berriak ikasi, hauetara ohitu, erraldoi hauetara ohitu eta listo. Baina arazoa, ez da arazoa, baina erraldoiak ez dantzatu ez dituztenak, ikaste prozesua motelagoa da eta hasieratik hasi behar zara, bals pausua ikasten edo irakasten, baina motelagoa da prozesua, baina azken finean bera da, entxegoetara etorri, poliki-poliki eta mantxo-mantxo aurrera. Konpartsa batek lan handia du bere atzean, pertsona unitz zaudete, berriz ere errepikatuz. Zein izaten da arrazoia, zure arrazoia, konpromeso hori hartzeko konpartsan? Ba, nik uste gauza bera, erraldoiak maite dituzulako eta txikitatik, gehienok txikitatik ikusi ditugu erraldoiak dantzatzen, hemendik han, eta gustatu zaila dizkigu. Eta orduan, gero, helduak garenean, nik ere dantzatu nahi ditut, eta hurbiltzen zara, sartu naiteke, eta baina konpromesua, gustatzen ez bazaitu, konpromesua, baina azken finean, ona etortzen baldin bazara, konprosoia izango zuzen, azken finean, gustatzen zaizkizu, eta jaiak, gure kasuan, beste modu batean disfrutatzen dituzu, edo ez dakit. Azkenean talde baten barruan, talde pertenentzia bat ere garatuko da, hori da, bai. Eta azken finean talde pertenentzia hori eta danak gauza bera maite duzu eta orduan, ez dakit, kuadrilla, azken finean hemen sortu duguna kuadrilla, gero etxegoetan jaiak eta azken finean, adibidez ustaian, ordu asko pasatzen ditugu batera eta konpartsa bat beharrean kuadrilla bat dirudigu, azken finean ordu asko dira eta gero jaietan gauza behera edo amaiketakoak, bazkalariak eta azken finean oso polita da. Eta finantzazioari dagokionez, nola egiten duzue? Gure kasuan, udal konpartsa garenez, Tuterako udalak finantziatzen gaitu eta urtero aurrekontua berak proposatzen du eta diru horrekin guk hori emanaldiak, arropak garbitu baldira, baina dana Tuterako udalak babesten du. Eta orain elkarrizketaren bukaerarekin joango gara, zer onarpen sozial ikusten duzu duela konpartsak herriarekiko? Gero eta handiagoa. Nire ustez,
Izan ere, aipatu den moduan, egia da erakunde publikoak edo elkarte guztiek asko babesten dutela erraldoien kontua, adibidez tuteran eskola guztietan txikietatik lantzen dituzten erraldoien, ez dakit, erraldoiak marraztu, erraldoien izenak ikasi, bere historia, kilikiekin gauza bera. Orduan, alde horretatik gero eta handiagoa da, eta herriarekin daukagun, edo herritarrekin daukagun onarpena edo danak lotura, azken finean txikitatik lantzen da, eta gure ustez gaur egun, tuteran galdetzen baldin baduzu, ez dira tuterako jaiak erraldoi gabe ulertzen, eta orduan gu oso pozik gaude zen gero eta jende gehiago hurbiltzen dugu ikustera, entseguetara, eta orduan gure ustez onerako izan da dana, eta asko ari gara handitzen. Dituzuen pertsonaietan, zeintzuk dira zure ustez maitatuenak? Pertsona bakoitzak bere kutxunena maitatuena du, baina egia da gure konpartzan esanguratsuena edo beti aipatzen denaz Antxo Zazpigarrena da. Ez dakigu direnako bere espatagatik, bere itxura, errege itxuragatik edo, baina beti da maitatuena edo esanguratsuena da. Eta elkarrizketari amaiera emango diogu, betiko azken galderarekin. Julen, noruntz joatea gustatuko litzaizuke konpartsa? Daregun bidea jarraitza. Ez dugu gehiagorik, azken finen aipatu da. Egia da, gu azken bi urte hauek guztiontzat oso zailak izan dira, baina gu zorionez pandemia ostean egin ditugun ekitaldiak, jendea oso gogotsu dago erraldoiak ikusteko, erraldoiekin dantzatzeko, eta orduan guk nahi duguna da, etorkizuna begira, horrela bide honetik jarraitu, herriarekin bat egin, eta horrela jarraitu. Eta esan dizudan moduan, guk erraldoien ezoikotasun hori ere, edo apartekotasun hori defendatzea nahi dugu zen azken finean, gero eta ohikoagoak dira herrietan egiten diren kontzentrazioak, izan behin ondo daude, baina gero eta ohikoagoak dira, eta gure ustez kontzentrazio horiek, erraldoien sarma edo ezoikotasun hori murrizten dute, eta orduan horregatik gure ustez, ez dakit, bueltatxo bat eman barko ditzamen, baina gure aldetik ez dago arazorik, gure bidea jarraitu dugu eta pospozik. Hor uzten ditu zure azken hitzak, ez da gutxi, konten zaudete egiten duzuen lanarekin. Mi esker haunitz, Julen, gaurkoan zuen konpartsako ateak irekitzagatik eta ederki segi. Mi esker, zuei. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.